Kaixo, zemoz geha. Ni uste enpresa batek zerbait egiten du, ez? Eta egiten duen hori ondo egin behar dula aurre hartetzeko, eta enpresa batek eduki behar du bere burun ongi egite hori atal guzti eta zaituz, ez? Hobekien egiteko, zangoen duke olako zerbait, ez? Da orduan, herrialde batek ere hori izan beharko luke. Euskal herritarrok, euskaldunok, zaitu beharko genuke hori, ez? Zer da gun nahi dune? Euskaldunek nahi dugu, ez? Eta zer egiten dugu? Zer egiten gatoz aspaldi honetan? Badirudi aigeala gure enpresa, gure herrien, beste eginkizun batzutara bideratuz gabitzela. Benetan ez dienak gure egiteko, eta nola onura handi baten gauden, dirutza garai baten bizigea, badirudi ez, baina bai. Gero beste atal batzu daude horrez, zenbatainoko gixexo gehan bai ez, da nola bizigean. Baina enpresa bezala ikusten egia lanpostu pilo baten ere euskeraz bermatu beharkoen nuke laguntza, hori ez, zerbitzu hori eta holako kontukin. Eta ze ikuste dugu, geure ingurun ditugun betitik hemen jaiotago baina asko, erderaz aduten dutenak, holako lanpateare ingura izan dira egiten dute. Eskolara jun, debalde, ordain dute, dana errestute, da zertako eta zerbaiten jardun, behitzet behaien lanetatik libre erten, eta oso gutxi daude benetan euskalduntzen dienak, eta euskeraz jarduteko, behitzet jakino, bai, azterketak gain ditu, eta gero behaien nahi dutena egiteko. Orduan, nik zehatien ordaindu behar diot, eta gu zehatik ordaindu behar diot kanpoko batek, edo ez du nahi batek gure enpresako izen, zehatik ordaindu behar diot nik. Beak ordaindu beharko luke bere burua, nahi baldin bau parte hartu gurekin. Claro, nik juten mana ez nun baitea, eta hemen zeitezu, hemen ditugu zilak, eta zila egiteko zeitezu. Egurrin ikisi berdek, eta hau ikisi berdek egiten, eta hori ikisi berdek, zingot, nahi baldin bat hor parte hartu. Ikasi eta nire leku topau gero, baina ez, gizarte honetan bihurtu da alderantziz. Eta diru pilo batzuk gastatzen egia, botatzen egia, alperriko kontutan. Eta gure eginkizun egiteko leku guztiak zabaltzen egia, zen egita, kanpoko beste jarduera batzu di. Oso ondoa kanpoko jarduerak, ni munduzi ere hori bitzen naiz, eta beste mundutako jarduerak, eta beste herrialetako jarduerak, eta beste herriek zautzen ditut, eta baina jakinen gainin egon behar genuke kontu hauetaz. Eta nola onura arraro baten bizigean, potxigu betetzeko eta betxe nahiko dirukin gabiltzen gare baten, inozotasune irazitea ditu eta oso toto bizigea, azken baten kiebra jo arte. Eta Euskal Herria aurrera hartetzeko, honena gertalikena irutzezat Euskal Herri bat izateko etorkizunik, hemengo industri guztile eta dana kiebra batea jutie, egokinen irutzezat. Zeratik, orduan geldiko gainek hemen, benetan herri hau aurrera atatzen nahi daunek. Benetan gaudenak euskaldun izateko eta ikusiko genuke zer da egiteko geure hartin,
gauz egin berdie geure artin, elkartasunez, nahi balin badu aurre arten. Eta nola onuran ez gian gai elkartasun bat topatzeko ere, danak elkarri garritirik abizia egile izan da. Eta inosotasuneko jai antzu batzutan, txosna asuntukin kristona egiten nahi goine bezala, eta jai aldi bat gabeko pintada batekin kristoneko arazu bertetzen dizku, eta benetago bizitza egin ez? Benetago gauz egin ez? Benetago gauzetan ze jokabide azkeu? Ze nahi mate jo lana, ze nentzako egia lanin, ze mate joko euskaldunera ez ni? Ze mate joko gizatasunez eta elkartasunez topatzen ez nahi launekin? Jai hauetan, Baskaia egin hemen dute, azpitilen, kuadrilla batek, 40 urtetik, 40 inguru guek eta hola, eta ia bat, betiko jardun proselitista zea hori, ez? Eskerreku, horrekin, onja, eskerreku da, klase obrera, eta lehen hotxete zuten, oine pai batzuk, noin gehiago da trans eta rasismu eta palestinue urtiko gauzek, Sahara hori gortxo egite, palestinen jute Sahara horien, Marrokiek eta Espainiek egin ditune Saharakin, eta Euskalduno egia apoiatzen Madrideko gobernuek egiten nahi dinakin, eta urrutire junde kristuna gehiago baina bezala esaten ez. Eta ahi ementzien, eta orduan batek salta ementzien esaten ahi, eta hau, eta hori, eta izaten honetaz, eta, ez? Beste kontu asko. Eta nola, Baskaia eta, hola, azten gaitu, asarren goaituk, zen ementzien. Zer antzun izan zen, azarratu gaiz. Azarratzea gaiz. Nik nire iritzi ezagat. Eta hemen, hoxi gertatzen zaigu. Azarra baten bizien apetatu dut arrazoi dutela eta ez diek gai, hitzeiteko, maien eoteko eta aurre egiteko kontu bakotxei bere sakoneran eta denbori emanez elkarri. Horti dator etorkizuna. Eta hori nola ez da geun, nola patriki beteta geun eta nahi duen egitea. Hau neri da eta hau pozken got. Izen berri hau neri da eta zaituen got. Eta bali joan, baina kontu abutaz jabetzen hasi horien gaudela dutxezat, nahi bali madeu iraun, Euskaldunok iraun. Venga, ondo izan eta aurrera.